urtero apirilaren 26ak gogorarazten deusku gauza garrantzitsu bat. Ez da, hemen gertatutakoa Gernikan, eta ez bakarrik Gernikan, Durangon eta Euskadiko beste herri batzuetan izan ziren sarraskiak. Eta deia egiten dugu urtero bai, bakearen alde eta giza eskubideen alde. Orain azpimarratu behar duguna, hain zuzen be, indartzuenaren legea nagusitu dalako munduan, eta ikusten ari gara zer gertatzen den, bai Iranen, bai Libanon, Gazan gertatutakoa, Sahelen, Sudanen, Ukrainien, eta gero eta leku gehiagotan. Azpimarratu behar dugu, aldarrikatu egin behar dugu giza eskubideen balorea, nagusitasuna eta bakea. Eta jende gazteari esan behar jago garrantzitsua dela. Gauzak bermatutzat ezin daitekezela emon. Dagozen moduan jarraituko da benik betirako ezin da pentsatu. Neuke egiten diren ekitaldien artean bat azpimarratuko neuke gaur, eta da Stirrenen omenaldia, ez da. George Stirrek jakinarazi eban mundura zer gertatu zen Gerniken, 17an. Eta liburu eder bat idatzi eban, Gernikako arbola, nik esango neuke balio handikoa gaur egunean bere, eta gure gaztediari esango neuzkie erreferentzi moduen hartzeko. Zer izan gara, zer defendatu genduen, bertan ondo azaltzen dalako. Eta gaurko egunien, ona da hori gogoratutea, batez bere lehen esan dodan lez, inguruan munduan zer gertatzen ari dana kontutan hartutan. Aldi berean, nik barriro eskatu gura neuke benetan serio hartzea euskal instituzioetatik egindan eskaera. Gernika, Picassoren Gernika Euskadira ekarteko. Nire ustez memoria demokratikoaren kinu garrantzitsua izango litzateke, esanguratsua, eta gainera nik uste dut justiziazkoa, eskatzen dugun bakarra da benetan posibilitatea aztertzea, geuk ez dugu gure kuadrua kaltetzia, zelan bez. Gura dugune da benetan aztertzea aukerea dagoen ona ekartzeko. Eta hori ez da egin nahi. Eta badagoz teknikak eta teknikariak esaten dabena hori posiblea dela ezelango arazoarik. Egin bedi, eta orduan aztertuko dugu eta erabakiko dugu danon artean merezi dagoen ekarteak ala ez. Baina guk uste dugu aukera dagozala, bide teknikoak eta gozala hori egiteko, eta memoria demokratikaren aldeko erabaki garrantzitsua izango litzateke.